Osakidetzan ez da erresa kontziliatzea. Oso kontratu prekarioak dauzkagu, askotan egutegia azken momentuan ematen dute, gure txandak gauekoak dira, egunekoak, bi ume txiki dauzkat, nik pertsonalki, eta ez da erresa, familiari eskatu behar dizkiot favoreak, kanpoko jendeari, askotan loin gabe, aurren bila joan, etorri, ez da erresa kontziliatzea, eta orduan hor arazo oso larria daukagu. Ze, azkenean aukeratu egin behar duzu, zure lana edo familia bat eduki eta atzeratzen zoaz, ze pentsatzen duzu lanean azkenean egonkortasun bat bilatuko dezula, baina ikusten duzu ez dela horrela, urteak pasatzen direla, ez dela egonkorra, kontratuak geroz eta prekarioak direla, eta atzeratzen zoazen erabaki hori, azkenean ikusten zea, dituzula 35 urtetik gora, ez daukazula aurrik. Eta, dana atzeratu egin da, igual ez dituzu nahi dituzun aur guztiak, zailtasunak dituzu familia izateko, eta dena dihoa lotuta, ez? Eta nik uste dela sentsazio bat daukaguna Osakidetzan langile guztiok, ez? Egonkortasun falta hori, ez? Familia bat izateko, behin pixkat egonkorra zehala txandak ere ez dira oso erresak lotzen beraien artean, eta orduan zailtasun askorekin, azkenean ausarta izan bertzea, familia bat eukitzeko eta Osakidetzan lan egiteko, kriston ausarta izan bertzea, edo eduki behar duzu makinaria bat atzetikan izugarrizkoa.